Bi bat ongi etorriak Avebury arrezpilera. Kaixo, gaur Euskal Herritik Inglaterrara etorri gea, eta ikusten dezakezuenez, Avebury arrezpilean gaude, Europako handiena da. Ikusten dezakezuenez, oso handia da, 3 kilometrok gara bulta. Nada. Iru bi bat. Ongi etorriak Avebury arrezpilera. Inglaterran gaude eta hauxe da Avebury arrezpila. Europako handiena. Ikusten dezakezuenez, harriak oso handiak dira. Eta oso zabala da. Oso hortik. Eta hemen bukatzen da. Ja? Bueno, agur!